bueno, azkenean konzentrazio hau salaketa bat tisturatik eta haserretik atzo gertaturiko istripu latz horren arrazoaz ez. Eta atzo esan nahi dut, baina iaz ere bizilagun bat Joana Almeida bajuntzitzaigun modu kasik parekoan. Eta hori da, gure eskaerak pixkat hortik hasten dira, ez lehentasunezko eskaerak dira. Pixkanaka hiltzen edo akatzen gaituzte ez takorra bezala, ez? Atzoko emakume hori bezala. Eta hortatik dator, hemengo jende ditzoa, bilaketa edo konzentrazioa, haserre eta frustrazioa. Eta pixkat gobernantei begira, hau proiektu hau duela 15 urte hasitako proiektu bat da. Eta atzeagokoa. Baina beti erakusten gaituzten proiektu, horrekontu eta danak kakoi batean eta hit politetan bukatzen da, ez? Eta pixkat aspertuta gaude. Eta gure eskara gutxuela belata hori, korridore bat, nun auzotarrak elkartuko gaituzten pasarela batean, bai errepide nazional bata eta bi Adif eta Euskotreneko errailak pasako ditugun zera bat, ez? Hori edo beste alternatiba bat. Egia da ez dugula eskatzen gauza bat edo beste, gu ez gara horren ardura du. Baina bai zerbait egin behar dela, ze azkenean gauza ez da gertatuko den berriz, ez gauza noiz gertatuko den berriz atzokoa, ez? Eta oso frustrante eta tristea, hortarako ditu gehan. Eskerrik asko.